Asiren eskutik, hasi ez ziren non edo non bideo podcasta. Hasiera eta heziketa gaiak izpide gurasoentzat. Kaixo denoi eta ongi etorri non edo non bideo podcastaren lehenengo atalera. Aurrerantzean, hasiera eta heziketa gaiak landuko ditugu, eta kezkak, zalantzak partekatuko ditugu adituen laguntzaz. Gaur Nerea Mendizabal dugu gurekin. Kaixo Nerea. Kaixo, hola. Zer moduz? Gustora, bai. Posten gara. Tira, gaur etxeko gatazkak bideratzeko, irtenbideak bilatzeko pilulak ekarriko dizkiguzu. Ez da etxe guztietarako errezetarik, hori jakina da, baina tira, bintzat pista batzuk edo emango dizkiguzu, ez da? Bueno, jarriko du zerbait. Hori da. Baligarri bien. Eta gure solasaldiari ekin aurretik, Andoni Aizpuruk egindako galdera bat entzungo dugu. Non edo non entzun dut, garrantzitsua dela, helduok espektatibak murriztea eta umeengan haiei ez dagokien ardurarik ez ipintzea. Hala alda. Bueno, bai, uste interesantea dela, ez da? Galdera hau eta honen hausnarketa, espektatibak esango nuke beharrezkoa ditugula. Oda, gure garunak hola funtzionatzeu eta ondo daude, ez? Espektatibak eukitzea. Inkluso esango nuke gehiago, gure semelabei ere, konpartitzea, bera, oain, atxona monetxagoaz, eta nahi dut hau gola taula. Bai? Oain, arazoa sortze zaigu, espektatiba horiek, realitatean gertatzen nahi danakin, bat ez duen iten, horren aurrean, ze iteten eta nola, ez, gestionatzeten txoke hori edo barne gatazka hori, ez da. Orduan, hor, uzet arazoa hor da hola, ez hainbeste espektatibatan, baizikan errealitatean txoke iteunean, zeigeten. Eta horren inguruan, esango nuke, espektatiba mota ezberdinak, ez da gurasotasunean sortze zaizkibula, batzuk izan laizke, guraso bezala, ez? Oda, ez espektatiba azkat nitaz guraso bezala. Oda, ama ona izateko, edo aita ona izateko, zer lortu beharko nuke, ez? Eta hor, bakoitzak igual, esan dezake, nire terditzen naturala, nik titia luzaro ematea, nik pazientziakin eta modu goxoan aritzea umeekin, eta errealitatea zein izan laike, igual zesareaz jaiotzeala, igual titi ematea kalbario bat izaten edala, edo nire honetik ateata nabilela deskiziauta umeekin. Eraz, guraso bezala, ez da ama edo aita izatearen inguruan dauzkaun espektatibak, eta errealitatean gertatzen nahi danakin, nola dantzatzet hori, bai? Beste espektatiba mota batzuk igual izan lehizke, gure seme-alabekiko sortzeitugun espektatibak nolakoa nahi dugu, ez, izatea, eta horre bakoitzak bere ezaugarrik eukiko ditu, ez, nik igual baloratzet aurrak edo pertsonak irekiak izatea, edo lasaiak, edo lagunkoiak, eta igual gertatzen nahi dana da, pea-pea inda da hola nerekin, edo modu traketxean, nabilela lagun artean, edo, berriro ere beste txoke bat eukiko dugu hor. Beste espektatiba batzuk egunoroko handazkanunak, ni zehain naiz pentsatzen gertau beharko lukeela. Eta lanetik irten, da txako bidean, naiz pentsatzen, oin etxaiatzen izenean, aberritxea dana jasota da hon, eta umeako irauta dauden, eta behar bada ez da hori hola gertauko. Orduan, espektatiba mota askotakuakin manejatzen geha, egunorokotasunean, eta nire ustez, espektatiba horiek eukitzea ondo balima da hori, interesante izan laike irikitzea, eta behar bada ez da gertauko. Eta horre ire lekua egitea, eta gertatze ez tanian, ikustea, oain, zein nahi dut, hau da, nola nahi dut oain, ulertzea, aurrak ez badaude horauta, edo nik pasentzia galdu aldeet eta lertu baldima naiz, oain zer ingoet, honen aurrean, urrengorako, momenturako irutze zait, baimentzea posible dala espektati hori ez kumplitzea, iriki gaitzazke, baita ere, ez da? Gaina, espektatiba horiek askotan aginduen bidez bete arazi nahi izaten ditugu, ez? Egon zaitez isilik, jetxi hortik, jantzi txamarra, mila agindu ematen dizkiegu egunero, ez da? Bai. Nik uste hor baita, ez, askotan esatiet gurasui, poltsikoan eramango bagenu, grabadora bat, goizean jaiki, eta oheratzako orduan, entzungo bagenitu, esan ditugu undanak, igual ez genduke hain ondolo ingo.
Bai, eta inkluso, gure ondoan eukiko bagenun, beste pertsona bat, guri une oro ezaten, zerin behar deun, da norain deun, da gaizkin deuna azpimarratzen, eta gota bestea, ez genuen aguantauko, edo etzigukeko beniko aguantatzea, pertsona horren ondoan. Eta gure seme-alabak, bai, behar gaituzte, eta, bueno, onarpenaren eta beraien, biziraupenaren izenean, bueno, hori denak, digeritzen dijoaz, ez? Zuke elkarrekin hasi liburuan, zure liburuan esaten dezu, nolabait ezetzak eramaten gaituela gure baitan istera, ez da? Eta defentsiban jartzera. Eta garrantzitsua dela, ez? Askotan agindu hoiek, aipatu ditugun agindu hoiek, ezko forman joaten dira beti, ez? Ez, eta ez. Askotan errepikatzen dugun hitza da, ez? Nola esan diezaiekegu beraiei ezetz? Ez hitza, erabili gabe. Bai. Apazutan erronka bat bihurtzea hau. Oain, iruditzen zait importantea dela, ulertzea esaten aizian bezala, ez da, ze pasatu zaigun ezetza entzute deunean. Eta hau, neurozientziak ere esateu, ez da, ezetzaren aurrean gure garunak, esango nuke, kortozirkuita hoiteala, nola bai, ez? Niko antxe hortan esangoan izuke, olat, ez itxi begiak. Igual, 2-3 aldiz pentsau berdezu, zein berdet, itxin berdet, oirikin berdet. Ez? Bai. Ez itxi begiak, eta, ez egon eserita, jaikin berdet, eserin berdet, bai? Kortozirkuita huitea gure garuna. Aldiz, esaten maizut, iriki begiak. Jarri zutik. Informazioa zuzena, klarua da. Bai, orduan, bat, kontzeptualki, razionalki, gauzak ulertzeko, naiz eta ni esaten nahi naizenean, ez iriki begia, nik oso garbi dakatzen nahi dezun zukitea, baina entzuten dunantzako ez da hain garbia. Eta orduan, ze parte ez dezu entendiu, esango izut, ez? Baina, parte hau ulertzea lehendabizikuk importantia da. Eta gero bestea, orokorrean, eta hau danako esperimentau, norbaitek, aizegunean ezezkoan esaten, batzutan kontraiteko goguare. Errexo, pizte zaigu. Zuk zen berdezun zein berdeten, eta nola ez, eta aginduak lotuta ongo litzake ez bakarkan ezetzarekin hau, ez? Baina kontra egiteko gogoa pistea baitare, bale? Orduan, niretzoko hemen, hainbat gauzetan, eta umeekin, nola eskotan nahi gean, ez? Agindu horiek eta ezezko horietan esaten, buelta bat ematea, ez? Turkai buelta bat ematea eta ikustea, benga, nola esan dezaioket? Ez jo. Hori nola esan dezaket, ez esan gabe, hau da, baiezkoan, eta berri izango, eta hau ez litzake izango oain moda, baikortasunaren modatikan, bale? Zentzu hontan, esplikatzen nahi naizen arrazoi honeatikan, ez jo esan ordez, pues igual ez aleik azure azarrea hitzez adirazizazu. Bai? Edo ez egin korrika, eskoletan, pasillotan, ez egin korrika, pasillotikan oinez. Berri izango nuke ez dala, orduan ezin debia ez etzik ibili. Ez da, kontrol hori eta ez hitza gaizki daulako, ez eta horre ongoa, bale? Baina zentzua dakonean, bilaolaiketenean beste modu bat, zatik ez hori jartzea, ez da? Bai, zeren gaina, askotan presaka bizi gara, ez da? Eta presa horreke bai, ezetza oso errexateratzen diogu, ez? Ez dakiten magun, ume batek ikusten dezula, intentzioa duela, putzu batean sartzeko. Bai. Ez, ateratzen zaizu, ez da? Eta presaka bizitze horrek ere, eramaten gaitu pixkatez, agindu hoiek ugaritzera esango dugu, ez? Bai, torratikan esango, ez dela problema eta ez deula, ez gehala gaizki arituko, ez esan balima bet, edo, momentuko reakzio hoietan erten duna, erten balima du, bale? Hau da, niretzako humano izatea, gizaki izatea. Proposatzen dezuna da gehiago, kontziente izatea hortaz, ez? Bai, kontziente izatea eta beste erabatea esateko modua, kontzientzia, ideia baldin baukat, zeatik ez modu erresago baten jartzea, o errexo ulertuko baldin badu eta resistentzi gutxillo.
pizteko probabilidadeko ongo baldin badia, bale? Honekin ez dut ulertzea nahi, orduan, esate maiotz, ez ezan ordez, esate maiotz, hitzakin adierazi, orduan, ez da zarrauko, edo azarria ondo ateako, edo, ez dakit ze pasakoan, nahi detena da, nire esku da hona jartzea, alik eta probabilidade edo errastasun gehienak jarri alizateko, ez? Presaka bizitzen garen horretan ere askotan ez da, gure honetik ateratzen gaituzte, eguneroko hainbat egoerek, ez? Edo lanean egun txar bat izan deu, edo bikotearekin gaizki ulerturen bat, eta zaila egiten zaigu, ez? Gatazka horiek bardan bezala kudeatzea. Nolako estrategiak erabili ditzakegu olako momentuetan? Bai, lehenengo esango nuke, gure buruai presio gehiago ez jartzen, ez da? Ze nire burua izaten maiot, aziran esan deun espektatibakin, ez, igual du ze kontestu dut, ze baldintza gertatzen nahi dian, onberdetela, pazientziakin, eta modu honian, eta ez esan gabe, eta, horiek autoexigentzi eta presio askoz gehiago jarriko digu, beraz, gurekiko onarpen hori, ez? Kontemplatzea iruditzea pauso importantia dara. Honekin lotanik esango nuke, gustatzen zait behintzat, ez da, goera hauek etortzen zaizkigunean, ez da, guraso bezala, lehendabizi rebisatzea basikoak. Basikoak niretzako dira, lo egitea, ondo jatea, bale? Osea, rebisatzea hori ze, askotan aurkitzen naiz, guraso batzuk daudela, porru inda. Ez dutelako lo nahikoa egiten, ez dialako ganoraz jaten nahi, gainkarga handi batekin daudenak, eta gaina bere buruei exigitzen diela, ezken abil umeekin, oso modu zakarrean, eta zer, hombre, ez baldin bazkau basiko horiek, eta gaina alderdi emozionala neria kontrola nahi baldin badet, ustet, pixkat, guazela irtetzen gure margenetatik, ez? Orduan, bat, basikoa irrebizio bat. Gero, beste puntu importantea iruditzen zait ikustea, zein dia nire zona edo gune gorriak eta zein diaz nire zona berdeak. Eta horieke ikustea. Zona berdeai esate jot, ze gauza, ze aspektu dia nire indarrak berreskuratzen laguntzeitena, nire ilusioa, nire bizipoza, aktibatze gutenak. Ze alderdi hortatik ez badakat, gurasotasuna ondo aldapatxua izan daiteke. Bai, orduan, hoiei ere, esatea, benga zer dia nei benetan betetzen hauten gauzak, batzuntzako izan leizke, mendi buelta bat egitea, beste batentzako izan leike, lagunekin zerbeza batzuk hartzea, beste batentzako izan leike, kantatzea. Edo, bakarkako bere denborak eukitzea. Hoiek ez badaude, berrirorea ikea geure buruai eskatzen, gauza batzuk, balintza horietan, posible izango dien. Beraz, hoiek zona edo gune berde horietakoak izango liazke. Gune gorrikoak, iruditzen zaio baita importantea dela ikustea, norbeak ikustea edo bilatzea, ze gauza dia nire honetik atatzen hautenak, sulfuratzen hautenak, zona gorri hortara eramaten hautenak. Zehor, guraso edo pertsona bakoitzak dauzkau gure propioak, ez? Batzuntzako izan daiteke, nik ordu asko baldimara matzat, nire bakarrik umeekin, ni ja raia biten naiz. Edo beste batentzako izaleke, niretzako ni raiatzea ematen hauna, edo nire honetik atatzen hauna da, goizeko, eskolak juteko ordu presaka hori, beste batentzako, ni behatzitatik aurrea gauean, ikusten atzeatzen goazela, ni ja jartzen naiz, en estado, beste batentzako izaleke, pantaiak, beste batentzako izaleke, anai arreben arteko liskarrak. Igual zait, bakoitzak zein da nire puntu sensiblia. Hoiek ezagutzea, hoiekin zerbait ezberdina egiten hasteko, baina ez zona gorriana honian. Baizik, zona gorriko norbeak dauzkaun puntu hoiek, nik ustet en vivo indirecto zuzenean gaudenean, nik askotan guraso izateet, hor salbezeken pueda. Oain, horrek pista bat ematea, hor niretzako badaudela, eta gaina errepikakorrak baldin badie, eta normalian, gauza hauek nahiko errepikakorrak izatea, horrek eskatzeu beste momentu bat hartzea, zona berdian honian. Hor, egoera horiek
pasa aurretik o pasata gero, ba egoera hoiei bistazo bat emateko, asnartzen hasteko, ikusteko ze pasatzen zain egora hontan, zatitan niretzako hain importantia, zeotea, oztopatzen diona, nire seme alaba honei, hola eta holaritzeko, hoi edanak, osnarketa hoi edanak, niretzako dia, ez pazientzi gabe nahonian hor jakin berdetena lidiatzen, fizikan, zona berdean nahonian. Bai? Eta gero, zona gorri hortan, en vivo indirecto hortan, esan dez, albeze como pueda, baino, bueno, horreire interesantea da. Norbeak ikustea, ze gauzak nire honetik ateatzen nahi naizen, neoteatan agonian, laguntzen haute, pixkat kalmara edo zona gune berde hortara bueltatzen, Eta horre bakoitzak bilatzea, ze estrategi, ze rekurso, ze ideia dauzkat, bale? Batentzako igual izalekerako, arnasketa konsiente bat egitea, edo beste batentzako, nik egoera hortatikan, konturatzen aizenean, distantzia hartzea, community buelta bat, edo balkoira, edo ez dakiz erreitea, bai? Bilatzea bakoitzak bere rekurso horiek kalmara, edo lasaitasun puntu batea eramango gaituna. Kontuz ez pentsatzen, orduan arnaz hartzen baldin badet, umiak kaso ingo dit? Ez. Arnaz hartzen baizu, egoera berdin egoten jarraituko, aurrak ez du eraju nahi, edo aurrak ez du jantzi nahi, edo aurrai ez da gize pasatzen zaio, bai? Baina nik arnaz hartu edo komuneti buelta batein eta distantzia hortatikan, hor, zona berde hortan, hasi laiketzen, bueno, guain, nuna, zein nahi dut, ze pasatzen zaio. Eta hor, erantzun konsiente hau jarri laiket. Ze zona gorrian agonian, hor, reakzioa dau. Ez dago kontrolik hor, ez da? Claro. Beraz, gure burua zaintzea oso garrantzitsua da, ez da? Guraso bezala, eta gure burua ezagutzea baita ere, ez da? Ara, telefonoa. Honek ere momenturik okerrenetan jotzen du beti. Bai? Eta normalean gainera, egiten ari garen guztia alde batera uzten dugu, telefonoko, mezuak, deiak, erantzuteko, hori ere ez da eredurik onena izango, ez da? Ja, mira, eredua zaizeanean, etorte zait, psikologo, psikiatra bat ez naiz gogoratzen, ematezun mezu bat, esanaz, pertsonak izan behar gendula koherenteak, konstanteak eta konsekuenteak. Eta nik sentitzet, baina ustet, pertsona eta gurasoia, baina pertsona bezala ere, une oro eta beti eta danakin koherente, konstante eta konsekuente izatea, zaila da, ez da? Nik ez den nahi, porque du makina bat izango gehala, eta hori ez da ere ez eredu eman nahi dion, ez da, gure seme alabei. Orduan, bueno, bai, batzutan eredu hortan, emango ditugun informazio, mezu edo jarraibide batzuk, ez dira izango oso alineuta daudenak nahiko genukenakin, edo, bai? Eta hori ere asumitza iruditzen importantea dela. Vale? Bestela berriro ere lehen esan deun autoexigentzi eta presio hortara jongo gea. Ai ama, zeiten nahi naiz ni, gero zer naiz eskatzen behaiei, gero ni zakizeiten nahi baldin naiz. Bai, holako gauzak pasa ingo zaizkigu. Bai? Orduan, parte hortan esango nuke, ez da, bakoitzak eukiko deula, ez da, eredu eman nahiko nuken eta ematen nahi naizen horren arteko, vale? Distantzi hortan, batzu behar badaukiko dute, haserreakin, eramaten diren leku hori, oso kutria dalako. Eta beste batzuk, oain gertaudan puntuakin bezala, ez da? Igual, ni, por ejemplo, askoz gehiago identifikatzen naiz, bai? Dei bat jotzen nian, koste jezait hartu gabe gelitzea. Bai? Orduan, igual ez naiz jarriko nere honetik atea eta sarreakin, baina olako detaiekin informazio asko ematen aiko naiz, eta hau ni harrapau naiz, ama bestela, bai? Lehentasuna ematen telefonoai, eta ez behar bada momentu hortan, nere semetako batek eukizek zaken beharrei. Bai? Orduan, ontaz jabetzen ganean, dale, ostras, hau ez da, nik egin nahi detena, edo manaiko nukeena, hor puntu hortan iritzetala, klabea, nola tratatzen naiz nik, konturatzen naizenean ez nahola harro, egiten deten jokaera jarrera honekin, eumaten nahi naizen mezuakin, bai? Hor puntu importante bat iruditzen zait da, hola, eredu hortan, ez zai gustatzen hau, egiten nahi naizena. Beraz, hor, bihotz berotasunakin, ulermenakin, tratatzen hasten naiz, esanaz, nire gizakia naiz, eta nik ere baditut, nire patroi, nire
jokaera jarrera batzuk, bai, batzutan konstienteagoak eta beste batzutan esain konstienteak, ez zaizkitena gustatzen, hola ere onartzen naiz, hola ere, hau ere ba naiz, bale, guain, hau, aspektu hau zaindu nahi dut, ze hau ez da, harremanetan edo bereziki seme-alabekin nahi detena, bale? Orduan, venga, ze ingoet? Bueno, pues etxean nagonean, mugikorra, isilpean jarriko dut, edo ez dakiz eringo dut, edo tarte batzuk hartuko ditut, atenditzeko, baina gero ez dakiz, ez? Hortikan evoluzionatzen eta zaintzen juteko gustora ez nagona, edo gustatzen zaidana. Eta hau, eta aprobetxatzen ez da, telefonarena, iruditzen zaitez tala bakarrikan gurasoak seme-alabekin, ze horre iruditzen zait puntu bat bada, hola, norberai dagokiona, ze kriterion arabera emango diot lehentasuna, edo noiz emango diot lehentasuna, nire seme-alaben momentu hortako, vale? Gestio edo beharrei, eta ze momentutan emango diot baita ere lehentasuna beste aspektu hauei, dei hauei kasu egiteko, ze bestela, bolkatzen geha, orduan umeekin gaudenean telefonua hartzea ez da ondo, bueno, igual momentu batzutan ez, eta nahi dagokit irizpide horiek jartzea, ze momentu preserba nahi ditut, eta ze momentutan, ere seme-alabei ere esan nahi diet, bai, itxoin, ze hori badakat, begoina guaten ditu nahi dut. Ze bestela, aigea baitare ematen, ez? Aurrak, aurreren beharrak, eta lehentasun guztia beraiei, eta bai, behar dute, momentu batzutan, eta aspektu batzutan, eta beraien ere importantea da, ulertzea guk ere beste bizi aspektu batzuk ere baditugula, eta horiek ere zaintzea inporta zaigula, edo nahi deula, eta komeni zaigula baitare. Bai. Bestela, aiatzen momentu bat, seme-alabekin ezin deula ez telefonoik, eta ez dare anai arrebe lagun artean ere itzein, porque... Bai, edo kaletik norbaitekin topatzen zea, eta ezin dezu itxoin, ze etorri, guazen, ez? Hori da. Azkenean horre bai, autozaintza hori aipatzen zenun hori, ez da, alde batera gelditzen da, erabateko lehentasuna ematen ari zarelako, eta zure harremanak ere alde batera uzten ari zarelako, ez? Guztiz. Horratikan, hau, iruditzeit, hausnarketa polita dara, eta gero ikustea, ze irizpide hartuko ditut kontutan, baldima naiz, besteei edo telefono deiei lehentasuna ematen une oro, eta honi ez, horrek igual, baina ez daneako edo beti. Horeka pixkat, ez? Bilatu behar de borretan ere. Bai. Bueno, telefonoa jo aurretik ari ginen esaten, ez? Ze garrantzitsua den autozaintza hori, orain ere atera den hori, eta ze garrantzitsua den ere norbere burua ezagutzea, ez? Zeren askotan ispiluaren aurrean jartzen gaituzte umeek egiten duten horrekin, eta egiten duten horrek baino gehiago mugitzen dizkigu barrenak, ez? Ispilua bueltatzen digun irudi horrek, ez? Bai. Eta batzutan, ez da bat ere xamurra hori, Bai. Iruditzen zait eta, hortikan ez, sortu zan baitare elkarrekin hasi libura idatzi nunean, iruditzen zait guraso bezala, nahi deula gure seme-alabak eta gure rola dala, ez? Ezitzea eta azten, ez? Laguntzea. Eta enfokatzen bageaz, gure seme-alabak ezitu, parte importante bat galdu ezakeula. Zeratikan prozesu hortan, irekita baldin manao baita ere, eta ni ere nola hasiko naiz, eta nola, ez? Evoluzionauko naiz behaiekin batea. Ze... esatezun bezala, gure seme-alabak izango dira gure ispilik onenak. Behin eta berriz, eta oso modu gaina intensoan, ez? Muturran aurrean jarriko dizkigutenak, sarritan nitaz gustatze etzaidan hori ikusikoetelako, reflejauta nire seme-alaban izaeran edo jokaera konportamentu batzutan. Nerea nola etzaiten gustatzen, eta normalean gure seme-alabena gaina intensidadea handia guan etortzea, hori toleratzea kosta ingo zait. Bai? Orduan, honek batzutan ikuste ditut ez, guraso batzuk goratzen nahi naiz ez, aitea bat bere buruaz, ez, hau geroa kontatzen zian, baina bere buruakin etzakan konfiantza hundik, eta oheratzak orduan seme-alabai emate zion olako speech bat, ez? Zuetzea bestia baino hobi haua eta ez da txarra hauare, eta zure buruakin sinistu, eta lala, eta oso politia ematen zion, eta gaueroko ritualean zaukan sartuta, ez da?
Eta, bueno, pixkatola hasi ginean arraskatzen, aterazan bere buruakin, sentitzen zala, ez da, sarritan beste baino. Utxio, edo azpiro, eta ez zaukala bere buruakin konfiantza hori, ez da. Orduan, bueno, gure seme-alabak eta lehenoko galderan, ez da, esaten nahi eginen ereduaren inguruan, iruditzen zait, gure seme-alabak hitzekin, emateiskileun, mezu, informazio hauek, importanteak izan lehik, eta beraz, gauza polita, ez da, eta honek ematen zilena, gauero, eta aldi berean gure seme-alabak askoz gehiago jasoko dute, ez gure hitzekin bereie izaten dileuna, kin baino, guk gure egunerokotasun eta gure jardueratan ikusten dutenakin informazio askoz gehiago jasotzen dute, ez? Orduan, bueno, beraiekin batea hasi nahi badeu eta ispilu hortan ikusten badet, nitaz gustatzen zaidana, ze bere hori etzai gustatzen, bueno, bide ustet zuzenago edo eraginkorrago izan laikela, lehengo niretzako, ni neuke aspektu horiek limatzen eta garatzen edo evoluzionatzen jartzea, hau da, ni neu aztea, baita ere, aspektu hortan. Lehen da bizin niretzako, nire bizitza onduko dalako, eta bestetik, baina esaten eginen arira, gure seme-alabek jasoko duten informazioa askoz ere esanguratsua edo zuzenagoa izango alako ikusten dutenakin, ez da? Gero, hasieraren abentura horretan esango dugu, ez? Bueno, askotan hankasartzeak egiten ditugu. Eta ze garrantzitsua den baita ere humiltasunez jokatzea, ez? Eta behar denean, begira, hankasartu dut eta barkatu edo sentitzen dut esatea, ez? Bai. Eta horrek beste pausotxo bat eskatzeu. Lehendabizi, ez da? Ni niretzako onartzea, batzutan igual ez naizelako baimentzen, ez? Hankasartzea edo arrazonamentu eta justifikazio eta gai horietan igual, ez? Zartzen gehalako. Eta beraz, lehenabizi izkatzeu neuretzako, ez? Onarpen hori, gertaudanakiko, eta onarpen hori, lehen osaneten bihotz goxotasun edo berotasun hortatik, ez? Asumitzea, ostras, hemen pasau naiz, hau etzai guztau, edo hau zaindu nahiko nun eta ezin izan dut, ez? Onartzea hori. Eta bigarrena, gustau zaitu esatezunean, ez? Nola behaiei ere, edo, ez? Esan leike jo, ez da? Sentitzet, edo, ez dakit nola komentau dezun, ez? Iruditzen zait, nik hor diferentzi bat eitet, sentitzet, edo gure gizartean askotan barkau hitza erabiltzen deu. Ni neu barkau hitzak, ez dakidan erlijioaren kutsuatik, edo, zerekin, baina gehiago lotzet, ez da, zerbait gaizki egin izanarekin, barkau hitza. Eta oain esaten nahi nintzen hildotik, zakar aritu baldin manaiz, edo garraxin badet, edo ez badet denbora nahikoa tenditu, ez da zerbait gaizkin detela. Gizaki bezala, esan dugu, momentu hortan, daukideten nire patroi, nire kontzientzi, nire kondizio hortan, hau da, irten zaitena, baina horri ez dakau behitu beharrik, gaizki, oain. Egin detenak, klaro, baietz inpaktu bat eukidula, eukidezakeela, eta inpaktu horrek kezkatzen hau. Eta inpaktu horrekin hau sentitzen nahi naizena. Behar bada frustrazioa, behar bada kezka, behar bada zerrea, bai? Orduan, sentitzet hitzak, niretzako, askoz gehiago, enkajatzeu olako egora baten, barkau hitza, zerbait gaizkindet, kulpable naiz, aiama, esatea baino. Gaina, gehiago zango dizutulat, barkau esate deunean, fijau zaitez, seguraski, egin dut zerbait, imaginau, semela bentzako, putadita bat izan dana, edo zerbait mingarri izan dana, edo, zerbait traketxa. Orduan, hain naiz eskatzen pertsona bati, non ez dago kondiziotan, bera, nei zerbait emateko. Ni ja, indi bali meiot putadita hori, nei tokatzezati beha izoz ematea, eta ez gaina eskatzen jutea. Nei barkamen, kulpa hau, harindu jazu, eskatzea ni joanako. Hor, bai? Orduan, hori kentzeko eskatzea baino, irutze zait, interesante bizan lekela zerbait eskaintzea, ematea, jutea. Eta sentitzet horrekin, oain ezaten nahi nahi zen, kutsu hontan, izan leike, leheno esan dizutena, edo esan dizuten moduakin, igual minduta zaude, edo igual ez dizu grazirikin, nola zaude, ja, ze hain naiz eskaintzen, zutaz interesatzen.
hain naiz. Zurekin empatizau nahi naiz. Leno gertaudanak zuregan inpaktu bat eukidulako. Vale? Orduan, barkauiazu esatea baino, lehengo zerbait eskaini diziokeu. Bat, behataz interesatzea. Bi, beira, bakizu neure ez nahola lasai edo kezkauta gelditu nahi, ze nik asko apreziatzet gauzak modu goxoa baten esatea, edo beste hau zaintzea, edo beste hori egitea. Eta leno galdui naiz, edo leno ez naiz gai izan, sentitzet. Beste informazio bat egin naiz ematen baitare ez eskatzen. Ja, bai. Vale? Eta inkluso itxitzeko ere, ze batzutan, igual zai, batzutan inkluso balimada hitz joku bat, bale, ez ni barka uste esaten, ni sentitzet esatet. Niretzako ez da hitz joku bat, vale? Aizikan, sentitzet hitzonekin, ez da, transmititu nahian nabilena alineuta balimada, ez? Guzti honekin, perfecto, baino, inkluso barkau edo sentitzet, eta bihar berdin jarraitzen balimadet. Garrasika, beste gauza batzu jaten ziomaten, eta ez zuri ekiz, aurrai, edo besteai ez dio hainbeste horrek balioko, eta esango, ala, venga, bale, berriz ditutan. Itzutxak dia azkenean, ez? Ez da aitortza atzian, ez? Edo, aitortza balimada hore, imaginau, sentitua da, bale? Baina, bale, sentitzezu, etze guztua sentitzen, baina bihar berriz igual geha, orduan zertako balio dit. Bai, hasieran gustora hartuko eta aitortza hori. Oain, sentitzet eta aspektu hau trabatzen nahi zaiten zerbait baldin bada, oain, 3. puntu bat jarriko nuke, eta oain, zertara konprometitzen naiz. Aldaketa hori, ez? Claro. Oain, zein dezaket? Nola ingoet urrena nere esku da ona egin alizateko eta berriro ere zerortzeko histori berdinean. Orduan, honek eskatzeu beste pauso bat, edo ekintza zehatz bat, ikusten nahi zenean sulfuratzen nahi zela, lehen esan duna, balkoari hartengo naiz, edo ikusten baldin nazu, online naizela, esango jazu hitza hau, edo kartela bateako jazu, ni gelditzeko, edo hor ja ikusiko dugu, ezta? Zerbait elkarrekin nahi deun, edo ni nere buruai, edo laguntza eskatzan joa, porque ikustet nire impulsibidade bau, edo nire impazientzia hau, beste zozer berdetela, eta igual laguntza eskatza jongo naiz, bale? Baina bai eskatzeu, sentitzet niretzako da joa eskutik, benga, eta bain zer gehiago egin dezaket. Noa jongo naiz, ze ekintza jarriko ditut hau zaintzeko. Pixkan nire partetik jarriko dut orain, ez? Egoera hauek ez errepikatzeko. Alba da, bai, claro. Musika entzuten ari gara orain. Gitarra bat ere hemen badugu. Bai. Gitarra zure bidelagun izaten duzu, zuk ere saio askotan, ezta? Bai. Eta hasieran aipatu ditugun agindu hoie denak biltzen dituen kantu bat ere baduzu? Bai, bueno, abesti hori kuriosamente izan zen Luis Perzetiren abesti bat entzunun, gazteleraz, eta ezian esaldi gurasok, esaldi unibertsalak esango nuke, porque igual zait nun jaioagean, emateu errepikatzen ditugunak diela, esaldi bat bestean atzetikan, zien, eta bueno, oso esanguratxo eritu zitzean, eta, bueno, euskeratzea erabaki genduen. Eta, bueno, esperientzi politxak bizitu izan ditut, ez da? Ze hau, gurasuekin abesten detenean, gurasuek gelditzea identifikauta, ai ama, bai, pleno aldiez, esategu, ez? Eta umeek egon dianean, ze, kira jirafai ipuñanen aurkezpenean, umeek ere, ez, bertan egon dianean, eta abestu detenean abeste hau, oso deigarria intzait umeek eukiten reakzio abestiakin, ze ikusten dia begiak dirla, eta abestia amaitu eta jarraitu detenean aurkezpenakin, mostu izan diate, behin baina gehiagotan, eskatzen berriro ere kantatzeko. Eta nik, bai, gero beste abesti bat, ez, lehenokua, ez? Eta, bai, ze pentsatu eman dit, ze iritzeat, ostras, abesti hortan oso identifikauta sentitzen dira, edo behaien abestia sentitzen dute, hainbestaldi sentzuten dituzten, esaldi horiek izanik, ez da? Bai. Eta gitarra bidelagun izaten dezula aipatu dugu, zer da gitarra zuretzat? Nola laguntzen zaitu? Bueno, niretzako gitarra zer da? Niretzako erronka bada gitarra. Ze beranik, haurtzaroan eta gaztaroan bai eukidet kontaktu zuzena musikakin, baina gitarrakin ez.
eta bueno, oso berandu izan zen, ez dakit, 18 urtekin, 2 akorde ikasi, eta hasi nintzen, ezta. Orduan, gaur egun, disfrutatzet asko abesten, hori bai, baina gitarra niretzako erronka bat da, eta orduan, dakator, haize ondo, eta nahiko nukela abilezi gehiago, edo destreza gehiago, hartzea, eta gauza guztik danak bezala, denbora dediko behartzaio, eta praktika egin behar da, eta hor, momentuz, iristen naizen lekura, eta orduan, hor dakat, hortxo arantzatxo hori, eta gusto hori baitare, ez da, momentuz eskaintzeit gitarrak, nik momentu hontan, abestearekin eskaini dizazketen ainako, abilezia, hor gelitzen naiz, bai? Eta guzti honek, ze albideratzeit, bai hitzaldi, guraso eskola, ikastaro desberdinetan, hitzakin esatituten gauza batzuk, abesti bidez esateaiz baldin badaukat, horrei lehentasuna ematen nahi naiz. Iruditzen zaitelako pertsonak ere informazioa jasotzeko kode edo bide desberdina dazkaula, eta bat da razionalki entzuten detena, eta musikak beste leku batzuta eramaten gaitu, eta hori ere politia izaten zait, ezta? Gauza berdina esaten nahi naiz, baina bestiakin pertsona bat behar bada unkitzea, edo benetan iristea, eta hori dara albideratzeit gitarrak, eta zorionez daukat aurtan Eozmendi baitare lagun maite bat, bestik sortzen ere abilezia handikin, eta berak ere gai hauetan, sensibilidadea daukana, eta orduan besti batzuk ere sortzeko aukera ematen nahi zaitena, eta nahi. Oso ondan Nerea, pilula asko eman dizkiguzu gaur, hauek ez dute errezetari behar, beraz, nahi aina hartu ditzakegu, ezta? Ez dauka, efekto sekundarioik, ez dauka. Mila esker, gurekin izateagatik, plazer bat izan da, tartetxo hau zurekin partekatzea. Zuri olatz eta zuei. Eta zuei ere, mila esker hor izateagatik, non edo non, hurrengoan ere hemen izango gaituzue.